Kaixo, Imanol Urtiaga naiz eta 2011-tik zinegotxia naiz udaletzean. Euskal Herria Bildu Santurtzik nigan jarri du bere konfidantza Santurtzirako alkategaia izateko maiatzeko udal hauteskundeetan. Ardura eta erronka handia, eta nirekin batera hautagaitza osatzen dugunok azken lau urte hauetan erabili dugun bildo beretik ekingo diogu. Ilusioz, humiltasunez eta lan eginez. Euskal Herria Bildutik lanean jarraituko dugu erdialdea eta osoen arteko Santurtzi orekatu bat lortzeko. Justuagoa eta solidarioagoa izan behar den Santurtzi baten alde. Pertsona guztiek eta bere eskubideak bermatuta dauzkaten Santurtzi baten alde. Eta nola ez, gutxien dutenen beharrak lehentasuna izan da. Santurtziar guztion, neurrirako Santurtzi bat nahi dugu. Guztion, elkarlanarekin eraikiko duguna. Herri mugimendua, kirol eta kultura elkarteekin batera lanean eraikiko duguna. Hauze da Euskal Herria Bildu Santurtziren ekipoa, zurea izatea nahi duguna.